Marcha iritsida herrera. Giza eskubidea, konponbidea, batea, euskal presoak eta exiliatuak etxerakaren editugulako ari gara pedalkaraka. Horretarako ezinbestekoa zaigu euskal preso eta ieslariak etxerakartzea. Eta pedalkaraka ari gara bide horretan, indarrak metatuz, elkarrekin, geure helburuak lortze aldera. Egunon, bilaguna amasa! Itxaso, askatu! Zeratu, zuazuek, irrutelariak! Gora gure pelotaria, hapa zare! Konpontidea, batea, euskal preso eta ieslariak etxera. Azken pedalkadak, aurko etaparen azken pedalkadak ematen ari gara. Alegin edarra zuena, arriba zuek, eskerrik asko, zuen indarra gatik, ilusio gatik, eskerrik asko zuen alegin agatik.